auzokideok, garbi adierazi nahi dugu, adin txikikoek jasaten duten indarkeria sexuala erabat deitoragarria dela. Hemen bildu garenok, era horretako erasoak gure kale eta etxeetatik desagerrarazteko konpromiso irmoa adierazten dugu. Hitzetatik haratago, datuek gordin diote. Hoy en día, 1 de cada 4 niñas y 1 de cada 7 niños ha sufrido violencia sexual antes de haber cumplido los 13 años. En el 90% de los casos, la agresión es cometida por un familiar o persona del entorno cercano. Aipatutako datuek, zorrarazten diguten amorruaren neurri berean diogu, inolako zalantza izpirik gabe, erasotzaileek ez dutela lekurik ez Santutxun, ez da gure hirian ere. Ozen diogu, ozen sentitzen dugulako, eta ozen sentitzen dugu gure haurrak txoko guztietan aske eta zoriontsu nahi ditugulako. Queremos expresar la indignación que nos produce la impunidad con la que vienen contando estos agresores sexuales por parte de todo un sistema que se erige como garante y protector de nuestros niños y niñas y que, sin embargo, permite de manera cómplice que delitos de esta índole queden sin castigo. Venimos a declarar nuestro barrio y nuestra ciudad como espacio libre de agresiones sexuales infantiles. Honegatik, guztiagatik, atera gara gaur kalera. Eta horregatik, guztiagatik, jarraituko dugu gaur eta beti. Haurren kontrako sexu indarkeriaren aurkako jarrera tinkoa agertzen. Guk sinisten zaituztegu.